Egunon, urrengo kasetaguneko itxaldira, bale? Hemen gauz, gaurko itxaldi interesgarriz emoteko, ni ganiz nauzue, hau itxaldi hau emongo dagoenan nahi, kasetaguneko ezitzailien nahi, eta, hemen naukazuie, zeu ikusuien antzako, bale? Bapes, gaur eroski aizialdiko sarrerak zure gailuetatik, bale? Hau, zinemako tiketak edo ikuskizunak ikusteko, monumentuek eta bar, ondo datorren itzalditxue da, bale? Bapes, azteko, esadote moduen, kasetagunetik gatoz, beitu eizuie, kasetagunea.eus izeneko, elbideko webgunie, bertan gaitzu zuie, bertan dako zuie geure zerbitzuek, alzuie ikusi zere itzen duen, asko kezetuten gaitzu zuie, eta bapes, ikastaruk emoten duz, bai aurrez aurreko ikastaruek, urruneko ikastaruek, eta baitxe, emoten, ontsek momentun daku zen, itxaldizek, bale? Hemen, erakusten txutien itxaldizek, bale? Erakusten txutien, barkatu, esteka da, datorren, bideokonferentziz biduz, barkatu, zuzeneko itxaldizen esteka da, bale? Aztion, gaurkue erosi aizialdiko sarrerak, zure gailuetatik, gaur 12etan, eta ostegunin 10 eguerdiko 12etan ostabere egongo da, baie erderaz izango da, bale? Datorren aztien, izango da mugikorretik deskonektatzeko mugikorreko aplikazioak. Hau izango da, datorren aztien atxaldez, bai asteartien eta bai ostegunien, bale? Atxaldez, arratsaldeko 7etan. Eta, otsaileko azken aztien, zer da NFC eta zertarako balio du. Hau izango da, asteartin 22 eta ostegunin 24 12etan, gaurko moduen, bale? Bapes, gauze guzti hauek ezetuteko, bebai, izaten du, kaseta blogen okitzen duz sarrera batzuk, eta oso interesgarrizek izaten diez, nik lantxin betan irakurte dute zen sarrera tiez, eta oso ondo dauz, danatarik idazten da, bale? Eta batez be askotan izaten da gaur emoten duen itxaldizen lusapena edo idatzi zapurtxu bet erakusten txutie, hori, bale? Bapes, asko gara, eta bapes, gaur okingu gauze oso interesgarrize, bale? Hau itxiko temen. Bale. Guazen lagunok, amets betean. Erosi aizialdiko sarrerak zure gailuetatik, bai telefonotik, bai smartphonetik, bai ordenagailutik, tabletetik, edo nondik dan, bardin jost. Izoskailutik badan be bai. Hau, oso ondo dator, ze inoizkotan esari geratu sarrera barik, ezin izan zuiela konjun erosten bertara lekure, ez da partidu bet ikusten, edo kontzertu bet ikusten, ezin izan zinila konjuen bertara erosten aurrez aurre tiketa. Hau, ekiditeko edo apurtxu bete konponduteko, hasi izan, hau aukeri emoten, bale? Emoten, internetetik erosteko moduen, internetetik erosteko modurik errezena, bale? Modurik errezena da, izatez, bale? Hemen, esaten da moduen, konektatu edo zein gailutatik, edo zein une eta lekutan. Eta alik eta gehien murriztuko duzu sarrerarik gabe gelditzeko aukera. Hau ez da, zelan esaten da, hau ez da definitibo edo ez da metodurik edo modurik zehatzena, baie, aukera gehiago ekingo zu aurtuteko sarrerie, aurrez aurrez duti baino. Eta gainera,
dakun abantaile da, guk dakule gure smartphonea eta smartphonean bidez aldule erosi, geu bihardun edo zer, bale? Eta gainera, erreztuten badozkuien bizize, askoz hobeto. Bale, zein txutiez, aholkuek, edo zein ekitaldi ikusteko sarrerak erosteko orduen, edo online erosteko orduen, batez be hiru aholku diez, bale? Lehenagoku da, erosi webgune ofizialetan, bale? Konfiantza handiz dauen webgunietan. Ez da, musika banda bat, musika talde bat gustaten badatxun, ziurrenik euren webgunien alzule erosi, edo eurek erungo txuie beste webgune batera konfiantzazkue dana, bale? Sarrera saltzaileak edo sustatzaileak gastuak, hau esaten da Ticketmaster eta holako gauzek okitzen dauila, holako lekuek okitzen dauinak, hainbeste ekitaldiko sarrerak, bale? Da bertan alzu erosi eta arazo barik. Eta, claro, kontuz, sarrerak jatorrizko presioan saltzen ez dituen birsalmentako horriekin, kontuz, bale? Hau, bigarren eskuko webgunietan, bebai, askotan, sarrerak salduten diez, edo parkatu, salduten da bolibik, edo boligrafo bat, eta sarrera bat oparituten da. Hau, honek, balizo dau, 50, 100, 200, 500 euro, eta honegaz, etorten da, tiket bat, oparitute. Vale? Orduan, kontu sokin, askotan be izaten da apurtxubet timo. Vale? Guazen apurtxubet. Webgune ofizialak. Ekitaldiaren edo esparruaren webgune ofizialak. Vale? Hemen, ez da zinemara gure basuien juen, edo ez da kontzertu bat ikusi nahi basuien, beti dau webgune ofizialak. Bertako lekuko webgune ofiziala. Normalien, edo normalinez, obiena alzun eginda erregistrue, bale? Askotan, emoten dozkuie, gonbidatu moduen erosteko aukerienik holanez, beti erregistrue, bale? Emoten dozku newsletter arpidetzeko aukerie, newsletter baten, horrek gudau esan, hilero edo astero batukule e-mail bat geure Gmailien edo gure posta elektronikuen. Ekitaldi barrizekaz edo deskontuekaz eta, aukeri dau, bale? Gero, sare sozialak jarraitzea, bale? Hori be, garrantzitsu da, sare sozialatan eurepe bai okitzie mugimendue. Zeitzik, arazori padauen bebai eurekaz bertatik berbaitzeko, bale? Hori be, interesgarriz da. Jatorrizko presioak, bale? Betiko, beran, euren presizue, sarrerak, balizo badauin 50 euro, 50 euro izango da, bale? Askotan, gastu ekstratxu betokitzen da huie, eta, da gastos de gestión ekartzen da moduen, bale? Sin más, ez da hogei zau. Da, haue garrantzitsue da, eta super garrantzitsue da, eserlekue aukeratzeko aukera, bale? Hautatzeko aukera. Dinozu, Bai, hainbeste webgunetan barriro salduten dan lekutan eta esaten da dakosun tiketa eta dakosun tiketa. Osea, dakosun leku eta ez dakosu aukerarik aukeratuteko. Eta, honen bidez, bai, bale? Espadan jesarritxe bai, altxata badan, platea edo zer dan, eurek esango txuie, non izango dan. Hemen, bigarren aukerie, sarreren saltzaileak edo sustatzaileak, bale? Hau izaten da, esaten moduen entradas.com, Ticketmaster, eta bar, bale? Hemen, bebai, erregistre algara, gure erregistru emonbide, prezizue gehi gastuek izaten diez, hemen fijo gainera, eta, bebai, emoten dozku, zer lekue edo egongo garan lekue hautatuteko aukerie. Hau, oso garrantzitsue da. Vale? Oso
zena esagot, fidagarri zetiez, eta arazori padauen, beti moten daue arpi, bale? Claro. Eta hemen, esan duten moduen, edozein gailutik altzu erosi zeuen sarrerak, bale? Eta hau, adibide handi beta, eta zer daku danok, danotakuz, ba, smartphone bat. Orduen, smartphonean bidez, guk alduz erosi sarrerak. Hemen, adibidez, lau dakuz, daku Get Your Guide, daku TicketSwap, Feber, eta Eventbrite, bale? Lehenengo kue, hemen imingo txutie, ia segundo txubet, Get Your Guide. Honek, 40.000 jarduera baino gehiago dakoz. Edo, 40.000 ekitaldi baino gehiago. Oso interesgarri da monumentuk ikusteko eta edo zer ikusteko, bale? Hemen esaten dago moduen, monumentuetarako tiketak erreserbatu. Parisera baguzen, Eiffeltorri ikusteko, edo London Eye, Family Santue, eta bar, bale? Bebai alduz, erreserbatu tur gidatuek, bai Parisen, Dubaien, New Yorken, Amsterdamen, edo non, bale? Londonen, edo non. Karo, honek aplikazioak emoten dozkuia aukerie, erreserbak azken minitura arte eitzeko aukerie. Vale, hau aldu esan, bueno, bitu, 12 erdizetan, dau, tur bat eitzeko, ez da inon, da bertan hau, bueno, sartuten nahi, eta bertan erreserba itzen dut, badauen lekue, eta listo. Eta oso interesgarri zedan pausue dala, bezeroentzako arreta 24 ordutan, bale? Izatez, dalese globala dalez, bueno, azken finien, hau ondo datozku, arazori padakun bebai, bale? Bigarren aplikazioe, TicketSwap. Hau, erosi eta saldu e-tiketak modu seguruen, bale? Kostu gehigarririk gabe, eta birsalmenta izatez badan, jatorrizko prezizuen euneko geizeraino helduten da. Hau, zer dago esan? Nik salduten badoten 50 euroko sarrera bat, 60 eurora arte aldotela saldu, bale? Hortik gora ez. Eta hau ondo daue bai, azken finen, ez da diru atateko, bueno, bebai diru atateko da. Gitzi atako zu, hori aukeri dau, bale? Egiaztatu argitaratutako txartelak eta saltzaileak eta erosleak transakzioak bermatzeko. Bueno, hau da, alde guztizetatik egiaztatu bizu salduten zauzena benetaku dala, eta listo. Orduen, ziurre da edo segurue da, bai, izatez bai, bale? Ondino ez dutera biolakorik, bueno, hau aukeri badakun eta espadun itxibiar hainbeste diro, beti dator ondo, bale? Urrengue, Feber, edo Fiber. Hemen dako zuie. Leku ezberdinak, leku bakarrak eta sekretuak aurketzen ditu, hainbeste leku, bale? Hemen, bueno, jendiek ziurranik ekitaldizek sartzien dauz, eta ekitaldi ez ezagunek sartziko, bale? Sekretuek. Aplikazio honek ekarten dozkuz, Madrileko, Bartzelonako, Bilboko, Sevillako, hainbeste lekuko ekitaldizek, bale? Hainbeste lekutako estatu mailen dauzen ekitaldizek. Da, txartelak erosti eta erreserbatxie alzuz egin honegaz, jatetxitan, zinematan, erlasateko lekutan, espa baten adibidez, antxerkizek, bakarrizketak, bueno, hainbeste lekutan, bale? Hau, edozein ekitaldirako balizo dau, bale? Hau, bitu, hau ez dute zetuten zan izatez, eta ontxerik aurrera, bai erabilikot, urrengo ekitaldiren bat ikusteko, edo ia zer dauen hortik, jakitzeko. Eta azkena, dala
Eventbrite, hemen, jarduera edo ekitaldi divertigarrizek dataren, orduaren eta kokapenaren arabera, vale? Hau bai ondo dau. Gehien gustatzen zaizkizun ekitaldien gomendioak jasotzea, azken finien aukeratuten zuen ekitaldizek Google moduen aholkatuko txuz edo gomendatuko txuz, antzekuek eta igual, altxu interesatu edo ez, notaki, vale? Bai, bueno, aukeri emoten dozku, aldu aprobetxatu. Lagunekin ekitaldiak partekatzea eta alderantziz, vale? Hau, laguneri altzagu bi aldu, edo eurepe bai geuri eta gupe bai aldu sartun, aldu erosi, txartelak edo tiketak edo biardun edo zer, bale? Eta, hau oso interesgarriz da, eta da, erakutsi sarrerak aplikazioan. Ez duzu sarrerarik imprimatu beharrik, bale? Hau ondo dau, ze azken finean, guk geure sarrerak telefonora pasaten du momentuen, zer esangot, deskargatuten du dokumentu moduen eta topabi du lekutan. Hemen kasuen, emoten dozku aukerie, segiduen, erakusteko hemen QR oso famatu edana, ekitaldiko QR, vale? Da bertan, daku, pasaten du, eta listo. Oso ondo dau, Oso ondo dau. Orduan, holango aplikazioak existiten dela badakigun, beti dator ondo. Bale, orain, ordainketan kontue, oso interesgarriz da. Guztiak dute ordainketa segururako pasabidea, erakutsi txutien aplikazio guztizek, bale? Honek zer gu dago esan? Sartxien duzen datuek kodifiketa dauzela eta edo norez tala sartungo ikusteko geure pasaitzek edo geure tarjeta edo geure txarteleko zenbakizek, bale? Gorde, zure kreditu eta zordunketa txartelak erosketak azkar eta modu seguruan baiestatzeko, bale? Hau da honetako modu, beste denda hainbeste moduen, bertan gordeten die zeuen ordainketa moduek, bale? Txartela badan, txartela, badan ordainketa pasarela moduen, PayPalen moduen, edo lango gauzeren bat, bardin, gordeko dau, eta, ziurrek izaten diez, bale? Bueno, orduen, labur bilduz edo laburtuz apurtxu bet erosi webgune ofizialetan, saltzailetan edo sustatzailetan. Kontuz, birsalmentekin, bale? Esan txuten moduen, mil anuncios edo lango webgunietan salduten dagoeniko boli, eta esaten da, boli y se regala entrada, edo boligrafoa saldu eta sarrera oparitzen da, alda izan egize izatez, nik elekidot erosko zehor, bertan, 500 euro, 300, hainbeste diru eskatuten daude, eta ezin zu aukeratu non guzun jesarri, bale? Nik honekaz webgunikaz aleginduko lekin nahi. Hainbeste aplikazio dauz, ez bakarrik erakutsi txutienak, Ticketmasterrek eta olaku ekokingo da euren webgunipe bai, edo zein kategorizetarako hainbeste ekitaldizegaz, bai kirolak, ikuskizunek, monumentuek, museuek, eta horrek ikusteko, kontzertuek. Eta, honek aplikazio guztizek edo webguniek okitzen daude ordainketa segureko pasabidie, bale? Kontu nokin, mesedez, webgune baten, hau ja ez bakarrik sarreratarako, baizik eta beste dozein gauzetarako, bihar bazuien ezer erosi, kontu nokin webgune batetik sartuten bazarien, goiko aldien, bale? Goiko aldien, okin bizuie elbidie, eta elbidea zibidela HTTPS, eta ez bakarrik hori, kandautxu bategaz bai, bale? Arango kandautxuen marraskitzu betokin bizuie,
ez dagoena ezabatute. Vale, hori garrantzitsu izaten da, eta ikusi bide, bai, nora eruten dauzkuien. Hori be, garrantzitsua. Hori da, pausu txikitsu bet. Vale, bapes, hemen nau, amaitzu dot, vale, galderarik badako zuien, mesedez, idatzi txatien, mesedez, eta ni bide batez asko nahi ozta bere. Zer bihar bazuien, bueno, oneri buruz edo beste edozein gairi buruz irakurri nahi bazuien, kaseta blogera sartun zaitzezie, hor dako zuie geure elbidie, aztien zier argitaratuten diez sarrera batzuk, vale? Irulau, bost, bardin jost, hainbeste interesaten dauen sarreratizeta, vale? Urrengo itxaldizek ikusteko, hor dako zuie esteka bebai, alzari sartun gure webgune tipe bai, bertan, datorren astin, bueno, datorren ostegunien dako zuie hau berau, 12etan, eta izango da, hori, bardine, erosi aizialdiko sarrerak zure gailuetatik, bai, gaztelanizez, datorren astien mugikorretik deskonektatzeko mugikorreko aplikazioek, eta azken astien izango da, zer da NFC, eta zertarako balio du, bale? Hor, izatez, neu izango nahi urtengo dana, ia. Eta azken gauze moduen, kazetagunea.eus webgunera sartun zaitzezie, berton dakartzuielako geure zerbitzuek guk zer eitzen duen, eta ezer bihar bazuien, bertatik alzuie, bueno, geure kontaktuek topa, kazetaguneren batera nahi bazuien juen, bertan, erakusko txuie, elbidie, eta ezer bihar badan tramiteren bat eitzeko, bertatik alzuie hartuz, alzuie mon, zure zeuen izena, zeuen itxordu hartxiko, vale? Eta, bapes, gu pospozik egongo gara zuek batutiarren, vale? Ba, ez totelez ikusten galderarik, hemen amaitzuku, eta, bapes, urrengo batera arte, zaindu zaitzezie, eta agur.